Ara, jada hemen? Kaixo, Mikel. Aupa, Ane. Nola sartu zara ezkaratzera? Zure bizilagun batek ireki ditatea. Agure maitagarri bat, txapela buruan eta bastoia eskuan. Ah, bai, Eugenio, oso jatorra da. Tira, pasatuko naiz? Barkatu, pasa, pasa. Kafea prestatzen ari naiz. Nahi duzu? Aukeran nahiago dut te bat. Jakina, zer nahi duzu? Gorria, berdea, beltza? Ba, hartuko dut... Ane, ez daukaguterik. Hau ikasle pixu bat da, ez kafetegi bat. Txotxoloa. Tira, hurrengorako erosiko dut kutxa bat. Lasai, urberoa badaukazu, ezta? Noski, hori bai. Baiarri hau uretan. Ane, Zer, tepoltsak eramaten dituzu motxilan. bai. 80 urte dituzu. Aizu, tea gustatzen zait? Zuk ez daukazu, nik bai. Berotu ura eta kitxo. Bai, bai. Tira, hasiko gara lanean? Bai. Hau berotu eta segituan. Bitartean hasizu. Hor daukazu ordenagailua. Ea ba. Mikel, lagunduko didazu esertzen. Bai, zer gertatzen da? Badakizu, 80 urte ditut eta... Ane!